Eragin proiektuaren helburua izan da, bizitza osoko ikaskuntzak kontuan hartuta eta 21. mendeko konpetentziak giltzarriak kontuan hartuta Gipuzkoako enplegagarritasuna indartzeko programa bat osatzea eta hortan ekarpena egitea. Programa bat diseinatu eta implementatu eta ebaluatu dugu eta beste alde batetik lehiaketa bat proposatu dugu. Programa hori landu dugu ikastetxeetan, Lanbide Heziketako zentrotan eta unibertsitateko fakultatetan eta programan hasteko proposatu diegu ariketa batean Gipuzkoako enpleguaren bilakaera aztertzea. Gaur egungo lanak nolakoak diren eta ze ezaugarri dituen eta ze konpetentzia behar dituzten gaur egungo langileek. Azkenik, Gipuzkoarrok lehiaketan proposatu diegu Gipuzkoako ikasleei edo norbanakoei irudikatzea etorkizuneko enplegua, Gipuzkoarren enplegua nolakoa izango den. Ideia gude nagoen apur bat bideo hortan antzinako lurralde honetan enbuten zen lan modua eta gaur egun enbuten dena uztartzea bideo baten. Eta apur bat bideo horretatik atadako ginen etorkizunien zer motako lanak egongo dizen eta ze ezaugarriekin. Argi ikusten da bidizuen antzinako irudixak dozela txudi beltzien eta apur bat foli soinuekin, hau da txodizen kanten soinuekin eta etorkizuneko irudixak edo gaur egunekoak dauz koloretan eta musika oso elektroniko batekin eta gaur eguneko oso musika batekin.